Eskerrik asko etortzeatik, nahi genuen 2 urteko lana pixka bat ospatu. Nea mak esaten duen bezala gauzak ospatu behar dira. Bestela ematen du ez dela ezer gertatu. Eta nahi genuen egin bat, pixka urbileko jendeakin, eta gainera komikia egin den tokian, komikia hemen marraztu dugu. Dut. Ez osorik? Hemen marraztu da, hor, hain zuzen ere. Eta teletxean puxka bat ere bai, beran, bi puxka. Penago, bi puxka. Bueno, baina, askoz politagoa da nola elkartu ginen, nera matzan 2 urte marrazkilari batekin, Iruñako marrazkilari, etzun funtzionatu, eta ikusi nuen Facebooken, inoiz ez nintzen Facebooken sartzen, baina Facebooken sartzen nintzen behin, eta nire lagun batzun, rock talde bat zeukaten lagun batzuk jotzen zuten, beste hemen dagoen beste norbaiten rock talde batekin batera, eta poster bat egintzun kartel zoragarri bat ikusi nuen Facebooken, ez? Eta esan nuen, zeinena, honeki, hain ondo marraztu duen honek, nik behar dut olako bat nire proiekturako. Eta orduan nire lagunei galdetu nien, nork egin du kartela eta Mikel Larratxe. Eta orduan... Hor dagoen horrek. Eta orduan, ikartu nintzen Mikelekin Irunen, eta ikustu ni Irunen bizita, eta Mikel Irunen auzo berea da, aiba. Eta kontatu nion, hola, eta esatek, zu nirea nahi behar duzu. Eta hala izan zen, eta gure egunean, zuk deitu zen idala, handik egun batzuta, eta hasi ginean proiektuakin, eta hoen ate.